Ordu gutxi daramatzagu Donostialdean, baina giro ona ez da inon falta, eta ikusten dudanez beste hiriburuetan bai badaude antolatzeko modu antzekoak. Bilbon Kaskagore konpartza dugun bezala beste hiriburuetan bai bere errealitatearen arabera antolatzen dira, eta ikusten dudana pixkate beste herrialde batzuetako edo beste hiriburu batzuetako problematika edo beste kultura edo beste euskalki batzuk ari gara entzuten orain, eta jende ezberdina ezagutzea, parranda giroan ere bai ezagutzea, Euskal Herriko beste hiriburu batzuetara joatea, askotan Bilbon bakarrik egoten gara eta komenira batzuetan ateratzea, eta pozik goaz Bilbora, oraindik badaukagu denbora hemen egoteko, eta piratek eskaintzen dute. Zinez, elkartasuna hiriburuen artean, kriston giroa sortu da eta elkar ezagutza bultzatu dugu atope, eta Baionako festetan hori zera, frantses ugari urbiltzen da nahiz eta guk euskal giroak saiatzen giren eukitzen. Eta eramaiten duguna gehien bat nola joko simple batzuekin egi bat mugitzen alden eta zinezko elkartasuna sortzen alden gazte desberdinen artean eta ezagutza eta gauzari politena nire ustez gazteen artean. Beste hiriburutan nola lan egiten duten, bakoitza ze baliabide azkan eta guzti hori, batzuk gutxiago, murritzagoak, beste batzuk sorte gehiago akate o eskuzabalagoak dira udaletxeak beraiekin. Eta lortatikan, pixkat hori ikusi ez du nola lan egiten duen bakoitzak, baina nik gatuko nintzake bereziki beste jendea ezagutzea eta nola bizi izan dezun beraiekin. Azkenean Baionako azkeneko aldizkun ginean edo Gasteizera, Irundarrokekin, bina bat ginen. Azkenean ez ginen bi kuadrilla diferente o bi hiriburutako jendea, denak batera ibiltzen ginen eta bereziki laguntasunak. Azkenean hori jende jatorra ezautzezu. Hiriburu ezberdinetako eta herrialde ezberdinetako pertsona asko ezagutu ditugula eta gero beste tokietan ikusi ditugula. Eta baita ere beste hirietan eta beste tokietan egiten dituzte ekimen eta bestelakoa ere eramaten ditugu Iruin herrira apuntatuta. Gaurko jokoak egia esateko, pixka eta aprobetxatu zakagun portua eta pixka eta bordaiari erferentziiteko, jolas bat indegu guretan, nahiko aldre besatea dana, zen Donostikoak eskifaiak berezik oso gaxibili da. Baina, bintzat, bakoitza edazkan balibeekin aurrera jarraituz, par batzu bota ditugu. Eta gero bigarren jokoan pixka bat alde zarra ezautzeko beste jendari, bestela parrandaz ezautzen duela beti. Beste alde batetik nola pixkat ere turismo egin dugu. Ikuste erabili dituztela erregistro guztiak haiek irabazteko, eta gero Bilbora datozenean erakutsiko diegu guk zer dakigun hoberen egiten eta gure ohiturak zeintzuk diren eta haiek zelan manejatzen diren andamio artean. Urezko fugan, nahiz eta Baionakoek ez izan itxasorik irabazi dugu, hori aipatzekoa da. Eta gero Altxojaren bila joko hortan, banatu gaituzte hiriburu desberdinetakoen artean elkar ezagutza edo sustatzeko eta oso aberasgarria izan da eta batez ere ezagutzeko alde zaharreko txikiak edo Donostiaren txokoak ezagutzeko zinez ongi izan da. Datorren urtean elkar ikusiko garela San Ferminetan eta arga nahiko garbia daukagu. Gonbidatzen ditugu hiriburu guztietako gazte guztiak astelehenean, 19an, Kaskagorri eguna ospatzen dugu normalean, eta aurten egun berezia daukagu beste hiriburutako gazteak etorriko direlako, eta nahi dugu konpartitu egun hori haiekin, haiek zelan ibiltzen diren Bilbo aldean eta gustora dauden.